horrekin pixen nola pentsatzen jundan udazken ino hasi ginen, eta jabe informa pixket eman genionien, datuk biltzen urte hontako udaberrien hasi geha, eta datu hori bildu ondoren ertendunak erakusten uderan ekin dio horrei. Eta zehatik hasi gehan, ikuste gendulako itanue osasuntzuen dagoen herrietakoa eta azpeiti dela, baina hori ala izen arren ikuste gendun baita ere, igual jende asko guzti bezain osasuntzu etzeula, ez da batipat neskai eitezakoena, o neskan hartin eitzeteko noka tratamentu hori. Orduan, horren gainien ikusi nahi genuen ze gertatzen izan. Hiru galde sorta diseinatu ditugu adin tartearen arabera. Helduen datuak lortzeko batez ere WhatsApp bidez hasi ginen zabaltzen galde sorta, eta erantzuna sekulakoa izan da, 850 bat erantzun jaso ditugu, eta gazteen eta gaztetxoen edo aurren emaitza jasotzeko eskoletara jo dugu. Eta zaila da, hainbeste datu eskuartean izan da, laburtzea, zer atera dugun, baina batez ere azpimarratuko genuke genero aldetik ze desberdintasun dagoen, ez? Ikus dezakegu, bai heldu eta bai gazteen artean, gizonen arteko itanoen erabilera dagoela osasuntsuen, hori alde batetik, eta bestetik adinei dagokionez, beherakada dagoela helduak konparatzen baditugu gazteekin, gazteek gutxiago egiten dutela helduek baino, eta genero arteko alde hori nabarmenago ikus dezakegula gazteen artean. Eta, gaztetxo edo umei buruz esan dezakegu, horre egin duguna izan da, lehen hezkuntzako laugarren eta seigarren mailako 250 bat umeri galde sorta pasa. Zergatik, batez ere, lehen hezkuntzako 5. mailan hasten direlako ika lantzeko eta erabiltzeko tailer batzuekin eskoletan, eta ikusi nahi genuena zen hain zuzen 4. mailatik 6. mailara ea ote dagoen aldaketarik jarrei dagokionez, erabilei dagokionez, eta hori ikusi nahi izan dugu baitzetan. Ikusi deuna da, orogarritan unego erazpetien da, egon lehiken honen zuenetakoa edo, eta honen zuenetakoa, baina alata guztiz ere geure aurgunik badazkegu, ez? Eta nahiz da jende batek uste izen, hemen dana ikaitea eta dana asko erabiltzea eta hola, utxuniek daudenak hantile die, lehen esan bezala batipat neskan tratamentu horrekin, ez? Orduan, hor azpimarra nahi gendukena zen, hizkuntzak nahikoa hauskorrak direla, ez? Orduan, zaitu inberdila, ez? Eta keuna mantentzeko ere, horre geure eginkizun eukilezak eula, ez? Behin diagnostikoarekin bukatuta, gure asmoa da, helduen urteko udaberrian, heltzea fase kualitatiboagoari edo parte hartzaileagoari, ez? Eta orduan alde batetik ikusi nahi dugu, egingo ditugu bai talde eztabaidak herritarrekin, bai elkarrizketa sakonak, ez? Bain arte ikerketan parte hartu duten gutxi batzuekin. Eta hortik zaten nahi dugu, alde batetik atea nahi dugu, alderdi kualitatiboa gauda zergatik, ez den itanoen egoera nahiko genukena bezain osasuntsua, eta batez ere emakumeen arteko ikan edo nokai dagokionez, zergatik gertatzen den hori, eta bestetik horri buelta emateko zer egin dezakegun azkenan, ze proposamen dagoen herritarren artean, eta nola eman buelta berantz doan erabilerak. Ez, esan egin hon, zean ikerketa guain arte egin deun ontan ere, harrigarri izen dela eta pozgarri guretzako jendiek zenbatean parte hartzi euki deun, ez? Hola, borondate ziteko galde sorta hori betetzeko eskau gendun hortan, kiston jende piluk hartu gula parte orduan. Alde batetiken esan, hori eskerrak eman, ez? Hori indeben da nahi, gero guk hau inalizeteko, eta bestetiken iruditu zagula hori igual badala zerbaiten isla, ez? Izen lehikela, jendie badaukela gai honekiko interesa eta preokupazio bat ere, eta igual horren isla ere izen litekela parte hartzea handi hori, eta honek guri baita ere pixket auspotu ite gaitula aurrea segitzeko, orduan, eskerrik asko da nahi.